Belaunaldi bastan darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula. Eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak Baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin zerrian halako Baztan proiektua martxan jarri du. Gaurkoan odolki kroketak prestatu behar ditugu, hau da odolkia jan behar dugu baina bertze modu batera. Probestu behar dugu, aurrian harpatu dugun onjoak, oniken kongelatuak baditugula, eta gehituko diogu gure kroketari eta guazen prestatzera. Zerriltzea. Odolarekin odolkiak, haragiarekin txistorrak eta gainerakoa idortzeko. Bueno, odolki kroketak prestatu behar ditugu, erran bezala. Orduen, osagaiak behar dugu. Tipula bat, bi baratxuri ale, odolki bat, 500 gramokoa, gutxi gora bera. Gero, iruten oaita amabos urdaiazpiko pikadilloa, 300 gramo onjo, eta gero, beharko duguna, arrontziak eta irinak eta, ba hori, bexamelak egiteko, eta kopos da bena hori, ba hori, gero, rebozatzeko, ze egin beharrian ogixi gortuakien, eman behar dugu bertze ukitu bat, eta imar dugu, ba, abenakin, hau da, nik uste, olu hartzen den, ez? Olu hartu, bai? Bueno, hasi gaitezen. Moztuko dugu, xiatuko dugu tipula. Xixia inein dugu. Eta baratxuriak ere bai. Oliba botako diogu. Ez sobera, eta gero kursiz gehituko diogu gehiago, zeren gero odolkia frijitzekin atratzen du ere nahiko grasa. Horrengo tipulak ikusten duzuen bezala, potentiak dire. Eta zuan paratuko dugu. Artean, odolkiari azalak enduko digu.
Hori da. Eta txikituko dugu ere. Zerrikiaren makronutrienteak, proteinak, koipeak eta karbohidratoak, hiltzen den zerriaren adina eta elikadura eta jaten den zerriki zatiaren araberakoak dira. Bueno, orain gehituko dugu onjoak, guk gordetzeko urrian hartu dugun onjoak frigitu dugu pixka batzuk, gero kongelatzeko, orduan hau bera botako dugu gure tipulari. Eta dena batera frigituko dugu. Zeratzen dugu, potxatzeko pixko bat. Eta gehitzen dugu urdai azpikoa. Hau ere, handen urteko ondarren urdai azpikoarena. Oraindik zabaian duguna gordetua. Honek ere urdaiazpikoa bere gatzaren puntua emango dio. Orden ondarrian probatuko dugu ja behar duen gatza gehiago edo ez. Eta ondarrik odolkia botako dugu. Odolkia xeatua. Hortziko dugu dena frigitzen dugu. Behin ja frigitu dagoenean, iten alduguna da, edo prestatu dugu aurretik bexamela, eta nahazten dugu bexamelakin, edo bertzen az, hemen botatzen aldugu ere irina pixka bat eta bexamela hemen berean egin. Eta botatzen dugu irina, bexamela egiteko. Rehogatzen dugu dena ongi, irina egosteko, eta esnea gehitzen diogu. Ez dugu gure masa kroketarena. Orden ateratzen dugu orain
Uzten dugu gozten eta gero bilduko dugu kroketa bezala. Hau da irinakin arrautzia eta ogi sigortua erabili beharrean puntekoan, ba hori. Hinein dugu con copos de avena. Bueno, ya dugu hemen gure masa hotza. Orain behar duguna da, ba bildu. Orden pasatuko dugu irinatik, arrautzetik eta polutik. Dugu forma pizket. Arrautzetik pasatzen dugu. Hemen, holako, itxurakin, eta horren ja, frijituko dutugu. Bueno, gure dolki kroketak, frijitu hartugu. Hortzen dugu freidoran. Zartainan egiten aldire. Eta, gorritu hartio. Bueno, prest daude gure kroketak. Ya, pues mañana. Balzenekien baztango zerri arraza 1960-1970 aldera desagertu zela. Odolki kroketaren osagaiak. 200 gramo odolki papurtu, 75 gramo urdai azpiko txirbil, 300 gramo onjo, tipula bat, 2 baratxuri zister, 200 ml bexamel, olioa, arraustatzeko, irina, arrautza eta olo malutak. Atera maira salsa gaxi gozoarekin. Bueno, pues ona hemen gure kroketak, odolki kroketak. Erabili dugu urriko onjoak, urdai azpikoa zerriarena eta baita ere odolkia. Untekoan zerbitzatu dugu risotto pizka batekin, indugu risotto bat, baina bueno, olola, ikusi ze itxura daukaten gure kroketak. Hola, xin, honegin.